Gaur Ipar Euskal Herrikoentzat eta Frantzian estatukoentzat paso hasi dugu, hau da, selektibitatea izango zena egualdean. Eta urtero bezala, ba, frogau frantsesez pasa behar dugu. Eta gaur lehen eguna dela eta elkartu gara Madridan elkarretaratze bat egiteko eta gure eskubideak aldarrikatzeko, hau da, eskatu nahi dugu basoa euskaraz pasatzea. Pentsatzen baitugu gure eskubideak urratuak direla eta ez direla errespetatuak. Gaur egun badugu matematika eta historia euskaraz pasatzen alditugunak, baina beste guztiak ez. Eta jakinda batzuentza frantsesa hirugarren hizkuntza dela edo bigarrena, ba, izugarrizko zailtasunak suposatzen ditu. Eta hori horren aurrean, ba, hemen agertu gara hori salatzeko. Egoera honekin euskara zapaldua da, ez da onartua eta hizkuntza bat inposatzen digute gure hizkuntzaren gainetik. Zehar ez dira mobilizazioak egin, bai bidali dira gutun batzuk hori errektoretzara, urtero bezala esaten, ba, euskaraz pasa nahi dugula, baina beti bezala esaten dugu ezin ezkoa dela, ze euskaraz pasatzen baldin badugu, ba, nonbait, desoreka edo ilegalitate bat sortzen dela frantses biztanle guztien artean, eta ezin dela, eta bestalde esaten du, ez daudela aski zuzentzailerik.